ahotsa.info. Euskal preso politikoen eskubideen aldeko herri mugimenduak ikasturte osoa darama preso politikoen eskubideen urraketa salatzen. Eta auzoko elkarte, taberna, komertzio eta norbanakoen artean dispertsioaren kontrako atxikimenduak biltzen. Ile guzti hauetako lanak txantrara egunean eztanda egin du. Goizean, presoen aldeko pilota partidua jokatu dute. Eguerdian, txantreako lorategia irudikatu dute Ezkaba plazan. Bertan, dantza baten bitartez, elkarte, peña, taberna eta komertzioen artean lortutako 50 atxekimenduak plazaratu dituzte. Arratsaldean, ekimenik garrantzitsuena burutu dute. 1000 pertsonek gizakatea osatu dute txantrea PP-ko egoitzarekin lotzen. Eta haien artean, txantrean dispertsio politikarekin bukatzea eskatzen duen lekukoa pasatu dute. Horrela, dinamika honen ikonoa izan den Loretxoa, esku-zesku txantreatik Iruñeko PP-ko egoitzara heldu da mezu argi batekin. Dispertsiorik ez, txantrean nahi ditugu. Ahotsa.info.